eskaileraren algoritmoa zifra bateko zenbaki bat, 3 zifra bateko zenbaki batetik biderkatzeko erabiltzen dugu. Zenbakia deskonposatuz egiten dugu. 3 aldiz 200, 600. 3 aldiz 10, 30. 3 aldiz 7, 21. 600 gehiago 30 gehiago 21, 600 eta 51. Beste bat. 624, 6 aldiz. 6 aldiz 600, 3600. 6 aldiz 20, 120. 6 aldiz 4, 24. Guztira, 3700 eta 44. Beste bat. 328, 7 aldiz. 7 aldiz 300, 2100. 7 aldiz 20, 140, eta 7 aldiz 8, 236. Guztira, 2200 eta 86.